Iñaki Aurrekoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bertso epailea. Bai, hori be bai. Hori be bai, bertsolari. Bertsolari beste garai baten izan nintzen. Eta bertso jartzaile aro luzeago batean, ondino banaz. Eta, bueno, bertsoaz lotute beti, hile arte. Galdera asko ditugu zuri egiteko Iñaki, zeure laguntzarekin oso ondo pasatu behar dugu, Josu Goikoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Oso ondo pasatu behar dugu. Bai, oso langintza interesgarria da, eta, bueno, beti kanpotik jakin min hori beti izaten da, ezta? Nola epaitzen dituzte epaileek bertsolarien bertsoak, eta, bueno, gaur pista batzuk izango ditugula. Pista batzuk izango ditugu. Finalaren atarikoa bihar, Iruñean. Bai. Bat, falta zaigu, finala iritsi aurretik. Saio bikaina izango gula esperot, bertsolarientzat, publikoarentzat, saiotik kanpo egongo diren bertsolari askorentzat, saio interesgarria, saio tensoa, eta esperot gozatzekoa ere izango dela. Sei bertsolari mundial, Aitor Mendiluze, Aitor Sarriegi, Alaia Martin, Miren Amuriza, Oiana Iguaran eta Unai Agirre. Eta teorian, seiek dituzte aukerak finalean egoteko. Esan genuen, Agin Laburu zala zazpigarren bertsolari aukera gehien zeuzkanak, aurreko Donibane Oloizuneko saioan galdu zituen aukera horiek. Gaur egun, Jon Maia dago postu horren jabe, Jon Maia dugu, baina hortxe dauzka Miren Amuriza, Oiana Iguaran, eta atzerago pixka bat Unai Agirre eta Alaia Martin. Eta nahiko segurutzat, oso segurutzat, Mendiluze eta Sarriegi finalean izango dira, laprasta da, ikaragarri bat ez badute egiten. Ze tentsio, ze nervio, eta gainera neurtu egiten da. Egiten dana, lana azkenien txapelketa dalako, eta danok luparekin begira puntu horiek nola biltzen dituzten, puntu erdi, puntu bat, puntu bira geratzen ari direlako. Iñaki, zer behar du bertson batek puntu asko biltzeko? Gitxike, hasiko gara, 7 epaile saio bakoitzeko. Bai, 7 bakoitzak bere lana egiten du? Bakoitzak bere lana, bai. Eta antzeko lana, ez da beste igual kirol disiplina batzutan batek gauza tekniko bat, alderdi tekniko bat, beste alderdi bat egiten dau, bertsotan, bertso apliketa baten, epaileak bertso oro hartzen dau, eta hor dauzen aspektu asko, irizpidetan zehaztute dauzenak, kontuen hartu, eta 10 segundutan, asko jota, nota bat emon, 0-tik 10-era. Aspektu asko, irizpidea jarreta daudenak zeintzuk. Egoten zarie, adi entzuten, entzuteko lana dalako zuena, eta esan dako harin zabiltzi ebe bai, gaiari lotutako bertsoa izan behar da. Doinu berriek puntuatzen dute, burura datozkigun gauza batzuk, azkartasuna, bata bestiri entzutie, zer da puntuatzen dena, nola daude irizpide horiek? Bai, dana espliketan hasteko denbora asko beharko duen, ezta? Irizpide publikoak dire, bertso irizpideek, bertsolari guztiek ezagutzen dabe aurretik edo ezagutu beharko leuki ez. Geupue bai, eta mamitute deko guz, eta, hor atalat dauz, gaiaren trataera badauz, lango argudioak eta beste lagunari jarraitzen jakon ala ez, errima batzuk dauz bertsotan, eta hor jarraitu beharrekoak dire, doinu nagusie txikiedan edo beste barri bet, errima zelanez, hizkuntza zuzentasuna esaten dugunean, jatortasuna eta zeraketa bebai, elementu paratestualak, oindala 20 urte inorke zeban horretaz berbaiten, gaur egun bizuala da bertsoa eta bertsoak ikusin behar duguz, ez bakarrik entzun, eta ganera ikusiten duguz. Baina bertsolaren gestuek eta arpeikerak eta gerota garrantzi gehiago hartu dabe. Eta guzti hori denbora baten barruen, eta azkenean horrek pakete oso batean dekon erantzune publikoarengan. Azkenean epaile bat da entzule bata, entzule kualifikatu edo zeregin kualifikatu betekon entzule bat. Eta horrengan sortzen dauen emozinorik eza edo dana dalakoa, horrek bebalio dau. Eta hor, nota baten borobiltzen da. Uztot, oso injustua dela, hori izan behar da. Baina txapelketa bat dau, danok gure dugu txapel bat emon eta bertsolari eselkatu, eurek lehenengoak, eta horren bat ematekin behar dau. Kasu honetan, guk egiten dugu. Bai, bertzozale guztiotakigu epailea bertzozale kualifikatua dela, zuki erabili duzu ditzori. Dela, uste dut, bertzozale guztiak ez dakitela zer lan dagoen horren atzean. Eta txapelketa honetan bertan ere, aspaldian hasi zinetela
lanean. Eta nola hasten da, nola egiten da lanketa? Elkarrekin baltzen zarete, hitz egiten duzu zuen artean, nolako, ez dakit, entrenamentua daukazu? Bai, bueno, hor lehenengo hori da, ulertu behar da, epaia ez dela epaile jaio. Bertsosalea da, bertsosale kualifikatu, batzutan bertsotan ibili da, bertsotan espada ibili be plazan ibili da lagun artean bertso eskolan seguru, bertsoagaz kontaktuen egon da. Bertsosale bat da, aditue da, zentzu baten, ibili dalako, kontaktu horretan bertso eskola, plaza, eta gero aritue batez be, askotan indauelako hori. Nik uste esperientzia importante dela, gero taldean batzen gara, saioak egiten duguz, entrenamentu egiten duguz, saioak entzun, epaitu eta gure nota, lagunen artean, kideen artean, defendidu. Txapelketa honetan ez dugu denborarik horretarako, baina defendidu. Eta ikasi, alkarren handik ikasi. Eta niretzako, aldean nik, niretzako bost batean geratuan bertso bat, zuetzako 7 zaitik, eta, bueno, igual konbentzituko nozu. Garo, enaz fijau egi da, eta orduan ikasten dut. Horrengoan, enaz fijau gauza horretan, eta arrazoi dekozu. Garo, nire bosta jasin dut aldatu, txapelketa baten. Entrenamendu baten bai, egokitu aldoaz, eta dana da trebakuntza bat, eta hori da bertsosale, publikoan doan bertsosale baten, eta gure arteko aldea, ezta? Prestakuntza eta trebakuntza eta intentzin hori, ardura hori. Ardura bateko gu... Zalantza hori, eta esaten zabiltzena, Iñaki, argumentatzen ikasi bebe bai, bakoitzaren puntuazioa hori begarrantzitsua izango delako, ez dakit, kritiket edo begizek jarrita egongo dielako. Ze puntuazioa juek saio honetan, bestien ze altuek, hor erantzunkizun handia daukazuelako bebe bai. Bai, nik uste dut, lehen Josu esan dago, jentek ez dagoela ezagutzen, nik uste dut gerotak gehiago ezagutzen dela, eta gerota uste dut, galdetu ezkero, nik uste dut kritika, niko askorik ez dut entzun, ezta? Bueno, enoa be kritika dauzen fokoetara, bestoa ze piztu egiten, baina hiegetan danetik jentea nahiko konformea, baina nik uste dut konforme adostasuna baino errespetu edala. Errespetu edala, jentea badaki, ikastaro batzuk be, neu be mondo daz ikastaro Euskal Herrian zehar bertso eskola batzuen, eta konturatzen zara, jente jartzen duzunean papel batean eta eta boligrafoagaz, zelango astakere egiten da bezen, ezta? Eta ez nire, ostra, hau serioa da. Hau zu egiten duzuna serio da. Eta, bueno, azkenan da, gure borondate onen agaziten dugule, prestakuntza, ustot, ona deko gule, taldean giro ona, eta bakotxa bere honen egiten dau. Eta nahiz eta diferentzik egon, gero gukin duguz gure fase ereten duguz gure kuadroak eta ikusten duguz diferentzi, eta, bueno, gauza deigarri handirik ez da egon. Diferentzik egon badire, kurioso da, baina gero diferentzi horrek jarraitzen dabe saio, baremoa batzuk gorago dekogu bestatzu baino. Potoek, akats handiek pisu handia dute, akatsa matitzen badan larrize zer kentzen ditu puntuek? Mati esan dugulako hor dela, talde edo sotasun edo gauze askoren arteko, askorik ezara bustiala ere, oso ondo erantzun dau. Kendu zerk kentzen du? Kendu potoak kentzen dau, galdetu publikoan. Nia potoak jenteak konturatzen bada poto bategaz, jazte, jazte hau besterik. Gero, orduan 3 puntu kendu, nik esaten dut, 3 puntu kendu, bale, 3 puntu, ederto, dan oposik. Egurrengo galdera, 3 10-etik, 7-tik, ala 5-etik. Claro. Orduan pentsa behar duzu, poto barik, edo potoa kontuen hartu barik, bertsoa zenbatekoa da beste guztiek kontuen hartute. 7-koa? Bale, 7-ken 3, 4, eta gero poto guztiek ez dire bardinek. Batzutan poto lapsusak be badauz, eta horrek erizpidetan zehaztute dauz. Garai baten puntuazioa 0-tik 3 esaten zan, noin guztu puntuazioak endute dauzela erizpidetan, baina gitzi asko 3 puntu kentzen dire poto nabarmen bateaitik, eta beste poto aringarriagoa direnak, pekatu txikiagoa direnak, puntu bat, 2, eta badoz beste akatz asko dauz. Hizkuntzari emondakoak, edo ergatiboak, edo mugagabea mugatuak, eta, bueno. Nik entzun da naukan, epaileak beti izan du zorrotz fama, Ergatibo baterik ez du 5. bertso epaileak nahiko onberak zirela, eta ez zutela iaia sekula 5-etik berako bertsorik epaitzen. Osea, puntuazioa zela sekula 5-etik berakoa. Egia da hori, ala puntuatzen da 5-etik bera ere? Bai, puntuatzen da. Gari bateko ez dakit, ni nahuenetik badakit eta nik neukiten dut pen handiz beti be, gura gote 9 eta 10 ipini. Orduan ipintzen dira 9 eta 10 ere, hori izan durrengo galdera. Bai. 9 eta 10 ere, zera? Ipinten dire, ipinten dire.
10 batek beldurre egon leike 10 epinteko. Claro, 10 epinten badot, urrengoak hobetzen badauzi epinikotzat. Hori bada zure problema ondo etorri, ez da? Baina bai, ipinleik ez. Egi da, eskara egiten behatzi 10etan eta 2 iruretan. Abanikoa, egaiek ez da moduen oso bera bezaiatu zala baten, kontaban aurki jokoan, eta bera kontrolatu zela oso abaniko ez du erabili bala. Claro, amigo. Ez tozu zigortu nahi asko, eta bildurreteko zua asko saritzeko abe bai, ia hurrengoa gorantza badoaz, bueno, doazela, datozela, gorantza. Ni uste dut gure erronka hori dela, gero betetzen dugun ez da erresa, baina gure erronka da abaniko hori zabaldu, eta hirukoak ipini behar badire penasi beha ipini, eta 7koak 8koak meritu horrek txikiek erantzun askarrak bideak zabaldu, emozioa sortu dau, bota. Gorantza. Beste lehenda bat ez dakit nontik dazorren, epaile danak batu, nota altuenak kendu, bajuenak kendu, eta bestiekaz bataz besteko egiten dela. Ba ez. Ez, antza ez, hori oposaketetan, eta hauz da, honek ez dire oposaketak, honek beste terreno batean gabiz. Eta ez, batu iten dire puntuek, eta kurioso da, batzutan entzuten duzu ni pasaiat, 7etako bat izen, punto zino entzun azkenean, aurkezleak, eta jo, ba, enau adoz. Zuzara 7etako bat. Zilege, enau, eskerrak 7. Horregatik zarete 7. Claro. Imaginau ba, Josu bakarri daula epai eta berak erabokitzen da Euskal Herriko txapelan hori, mon. Nok jakin. Oden, asko begi guztie bere ganean egongo ziren, ezta? Eta 7 gara, eta bueno, baten gora berak eta batzutan akatsak egiten dugu. Ez dugu, bertsonen akatsak ez dugu ikusten, eta batez be, merituek be igual ez dugu ikusten batzutan. Baina era berean, zuek ere baduzu, zuen gustu estetikoa, zuen mami mota bat gustatzen zaizue bestea baino gehiago, eta hori zuek ere pertsonak. Eta landabe aurretik, gustu epai aldeko, eta bertsolari batzu bai gustoko beste batzu baino, plazaz gu bertsozale gara. Urtean zehar plazetaragoa, zerrien bestean, eta guztetan jakuz bertsolari batzu gustatu. Txapelketan saiatzen gara, hori da gure lanetako bat, bueno, bai, nik gustotan hau favorito goda, beste zer, baina ni papelan ganean eta kaskoak egiten dozenean, ja ez dut ikusten do bertsolari, baina bardin jat nire zerean zelan dauen. Nire favoritismo hori ja ez da funtzionau behar, horretako preparatu gauz. Eta puntuetan dugu, entzuten dugune, egun horretan, batean entzuten dugune. Ondo gordetako sekretua dalako zuen kuadernuek, baten batek atarabarik. Sasoi baten zesaztazu? Erakutsi egiten ziela? Bai. Puntuek? Larota seiko txapelketa... Bai, eta txistuak eta gote ziren, bai. Holango... Horrek bai ausartak. Eskegite eukie bezan karteltsuek, eta bertsoak hau bala, hartu karteltsuet, eta seie, publiko hori begire, eta bertsoleri begire. Hori bai gogorra, ez da? Zenbat aldatu? Gogorra, bai. Nik uste dut ondino, zehaztu barik zelan egin berzan hori. Beste atxuko esaten dabe, epaile bakotxa gombroko zala sarratute gelatxu beten, bat abestari alkarri ikusten dozue, eta ikusten dozue, bai, egoten gara begire, baina batzutan esateko ez duguleko harrapau berba bat, ia poto izan den ala ez. Ez, karo, kuadernoan apuntatzen dugu esazutan, azkenengo berba bakarrik, azkenengo berba oina. Eta oina batzutan bardine da, baina adiera ez da izin bardine. Edo aditzen nagusi beti izan aditz laguntzaile bat, azkenengo saioan pasazuen olango detaile bat. Eta olangoak komentetan dugu, edo iparraldeko berba bat, edo bizkaiko berba bat, eta horren epaiak gauz be probintzietako, leku guztietakoak, eta horren alkarre lagunduteko. Baina gero puntuazioa bakotzak berea, eta azkenean batuketa bat emon... Arindu alako transkripzioa egite ezinezkoa dalako, eta esaten zabiltz azken berbak alkarrei lagundu momentu baten zalantzarik badauen bebai. Lurraldeko tasuna, Euskal Herriko lurralde guztietan ibili da aurtengo txapelketa, zeuek ere epailepe leku guztietakoek. Bai, hori da, irizpide bat erailten dana taldea osatzen denean fase bakotzean, eta lurralde guztiek gauz fase guztietan ordezkatute. Oin momentuen, oingo taldean dauz, Bizkaitar bi, Gipuzkoar bi, Naparra, Arabarra eta iparraldeko ordezkari bat. Eta, bueno, gitxi asko, lurralde bakotzeko bat, zazpirralde bat izeleike, bueno, ingustote asko muturra eroate dela irizpide hori, eta, bueno, mentzate egiten da, batez be, bertzore be, lurralde zabalekoa direlako, iparraldekoak, bizkaikoak, eta ikusi dugu bizkaiko bertsolari bat bizkairaz bertsotan, erakutsia hori normala dela, eta jende ikustut eskertu behin dauela, baina momentu baten egon leike zailtasun bat berba bategaz, hori konpontzen da, atuan konpontzen da. Mesua ala teknika, mamia,
zer saritzen da gehiago, edo hor badago, adibidez lehen potoari buruz hitz egin dugu, baina badago, poto hainbeste litzatekela zigortu behar, bertsolari guztiak eta publiko guztia dagoela potoari begira, eta azkenean ez dela lukela izan beharrein garrantzitsua, batzuk mamira jotzen dute, nahiago dute mami interesgarri bat ezertzea, eta beste batzuk, imaginatzen dut, ez dakit hor pendulo batek bezala, ez da, batzutan joerak dira mamirakoa eta gero teknikerakoa edo... Potoa ipinit idatzi edo irizpidetan. Egun ematen aldatu behar dugu epaileak izango gara, azkenan gara bertsogintzaren ondorio bat da, ezta? Bertsogintza aldatzen bada, epai irizpidea aldatuko dire. Danok erabakiten duguna bertsolariak azite, potoa ez dela importante, egida plazan egiten da bezala potoa galasai. Bueno, erabakiten bada txapelketa baten be, ez dela importanteena hori, ikusiko guztaren reflejau. Oingoz, holan dau. Egie da, ezin dugune da, potoa, ez da egite, zenbaki beti bini, 3 puntu direla, eta beste akatz asko ez kontuen hartu, eta are beste meritu batzuk be, puntuazio konkretu bat ez bini, edo ez, odan, injusta izango zen. Garrantzi larre motea potoari, badauzela beste akatz batzuk, eta batez be beste meritu batzuk, ikusi behar dugu zenak. Eta zentzu horretan, teknika bai eta mamie bai. Gaurko bertsolariek egiten dauz oso ondo. Ez emon niri teknika bakarri den bertso bat, edo mamie bakarri tekona teknika barik, zeiduen ikusiko da, ez dela... Baina egia da, irizpide asko eta gauza asko esan dituzula kontuen, momentu baten argazkiena eta zinematografiko izatie be bai. Momentu baten Usu Alberdik aurrekuen telebistan esaten zuelako, bueno, asko bota du pentsakeratik, ez da ikusi, ez da izan bizuala, eta hor nik pentsatzen hasi nintzen, klaro, hori be bai, neurtzen da, zelan neurtu hau dana, Iñaki. Izan nintzen ni, ez dako zer ikusirik. Idiazabal gaztak epaitzen hon nintzen ni epaile moduen. Zupak izu zema gauza eukibidezen kontuen? Forma, usaina, dor plantilla antzeko bat dako zu, klaro. Guztue, usten duena gero, zuek, zelan egiten duzue hau ainarin, izen da, irudia darama, galdetzen da bila aldokurien? Nik zure galderari apur bat, nik uste dut epaileak egon behar duela oso konzentratuta, ez da? Hor aldea dau, guk kaskoa deko guz. Ni tokaiat, egonaz txapelketa honetan hasieratik, final aurrekoen lehenengo txandako lau saioak indodaz, eta bosgarrenean, ez da, non izan zen, Amurrion izan zen, lehenengoa, zera, publiko artean inebana. Aran dabe, erabak ineban nire kuaderno bardineroan jarraipen oso aiteko txapelketari, ez da? Eta gero, finalean beste lan batzuk deko da zelako eta saiatu nintzen, jarrera antzekoa zen, baina galdune bazan, oinak galdune bazan zera, eta puntuazio batzuk txartu mone bazan galdune balako zera, ez da goratzen dute sustrain kartzerako lehenengo bertsoan, enauela ondo kokatu eta berak oso ondo kokatu ebala zer zan. Zer zan, emakume bat, eskondute goana, eta afer bat euki ebala bere sasoian, gizonezko bategaz. Eta galdunean puntu bat, eta klabe izin zen bertsoa ulertzeko. Claro, aldea zin da, kontzentrazio aurreko saiotan, zerakaz, kaskoak ipinite, eta euneko 110 horretan. Bestela zuretzat ez dako bertsuek zentzunik, eta izan zuen ikaragarria dalako. Dinot, plantilla antzekoren bat edo dako zuie jakitzeko edo momentuen, edo jarri praktikak esan duzu, entrenatuta zaudete, ez da minio reatzokue? Ez da atxeratute edo gabizen edo maila batean, maila individualen geratzen da hori, ez da, bakotzateko kuadernoa, dut, 7 modu diferente ongo dira kuaderno bat hartu txikiago edo handiagoa, nire handi guztetan jat, zutabeak eta egin saio hasikeran, kuadroak, nik batuketak bepinten dodaz beste batzuk ez. Eta oinak apunta hori guztut dan egiten dugule. Eta oinak az bakarrik ez, oinak azkenan oso eskumako bertsoa izango zen, ez da. Eskerrame gauza asko esaten dire, mamie eskerrame badau. Gainak esaten duten, eskerreko bertsoak edo eskumako bertsoak, ez da. Mamie eta teknikakoak. Orduan, komeni da, apunta oso zerberban bat, izkera bat erabili badau, izkera hori, referentzi bat, dudazkoa, gezie gora, gezie bera, eta horren gaiurre dau, kezka guztien gaiurre dau, puntukako saio famatuan. Hor da, zelan epaitu, eta gure kezka bada. Niri, oingoan libra binaz horretaz, baina gure artean behibili gara, eta epaile batzuk plantilla propio batzuk garatu dabez, entzunala, errima edo errima barik beste gauza batzuk anputetako eta positiboa, negatiboa, fletxak eta azkenean amaitzen da benean,
10 segunduen kontaketa batein, 3 bertzoko puntuazioa, 30, bataz bestekoa 18, batu, kendu, pun, 21. Hori 10 segunduan. Zenbat kilo galtzen zuie, saio bakoitzeko? Galduko nago ez guztura. Galduko nago, Sekulako lana dau, Nik mirariri eskerrak, epailea eta bere gominolatxuek eta bastatxuek ekartzen dauz, eta galdu horrek irabazi. Ez ditugu aipatu hemen puntuazioak eta zenbaketak eta idazkarien lana. Idazkarien lana. Hau da, ze azkar, hori ere, hobetuz panda urtetan zehar, baina aspalditik ohituta gauzkate, saioa bukatu, eta handik 3 minutura, asko jota, puntuak aurkezlearen eskuetan dutera, ez da? Eta hori ere, merituzko. Antolaketa bat da, hor bertsoaldiko ariketa bakotzeko, lehen idazkari laguntzaiek, aurten epaien arduradunak, bera, altzau egiten da arduraduna bera, eta hartzen dauz papelak, bakotzean papelak, eta idazkariari pasau. Edo idazkaria badabila. Eta kartzelan egiten dugune da, 6 amaitu orduko, lehenengo 2 bertsolari kantau, eta papela pasau. 2, azken aurrekoak, eta horren, azkenegoak kantetan daunerako beste guztien hau inde dau. Azkeneak egiten da hor da trukoa. Azkenegoak kantetan dauenean, haren puntuazioa batu, sartzen dauz, 3 notak, urteetako esperientzia da hori. Eta oso... Makinaria ondo... Lehengoan aipatu gendun, eta kartzelako lanian, zenbat denpora ematen diozuet berretsolariari, hasteko edo... Idatzite dago gitxi gora berako bat, guztire 3 minutuko tartean, hau da, eten guztiek 3 minutuko izatea. Butxo pasetzen danean bez dugu zigortzen, ez dugu txapapera botako, baina 4 minutura eta jau direnean... Azte zaite zigortzen? Bai, eta lehen haue bai, Eta gauza bat da hori, lehenko bertsoak eran iten zen, minutu bat bertsoa, asko jota. Gaur egun, mikroipuina dauz, novelak eta zelango lanak egiten dauzen bertsolariek, gai ebe horretara bideratzen da belako, ez dago gairik dau egoera bat, gai esmatzen dau, gai edo gai posibleak, gai baten gai bi, bertsolaria berak, orduan, egoera batetik. Orduan hor dauz mikroipuinak, ez da, novela txikiek. Orduan horrek, danok ulertzen dugu, posible dela bertsolariak hartzea 2 minutu hasieran, 3. bertso buruen dekolako, 2. gero eta lehenengoa, eta gero bertsotik bertsora tarte laburtu, 30 segundo. Guztire, 30 bat segundu, eta azkenengo saioan ikusi izan, ondoena azkenengo saio honetan ikusi da, Doni Baino Litzunen, danak sartu dire oso ondo horretan. Kanpurraketetan, zailtasun gehiago dau, denbora gehiago. Historioak osoak direlako, sekulako dalako, kartzelako lanarekin amaitzaldera, zeharin pasatzen den denpori Doni Baino Litzunera joango garalako. Bertso txikiagotan ezin dagin kartzelako lana? Puntuatzen du bertso luziek? Puntuatzen dago, gezurra esango nauke, zesko esan eskero, ez etxe esan eskero. Bertso luzeak, teniko zailtasun handiagoa deko, gauza gehiago esateko aukera dau, beraz puntue batzeko. Baina lorrin egiteko be aukera gehiago dau. Bada espadako edo soberako puntu egon esan bota eskero, borrepe kendu beharko litzak ez da, edo puntuazioan, erreflejau. Asko esateko espadeko zu, bota izu sortxiko nagusi, 3 sortxiko nagusi, on, eta bai, baina sortxiko nagusi bota eskero, sortxiko nagusi peniko. Existitzen da, beldur hori existitzen da. Existitzen da, eta egon dire, ez adibide asko nik horretzen dute txapelketa nagusi baten final laurdenak ziren, Aitor Sarasuak, oso saio, oso lan politiaren gerran inguruen, semea labari edo gerran inguruen edo, ez dira, gozatzen zala, sortxiko nagusi bet, hau txikia edo ez da gitzizan, eta lan zoragarrie. Baina gitzi dauz, Iratzi Barra Bizkaia, nire dau neurri txikiko, 6 puntuko neurri txikiko batzutan, baina egida arrisko dekila teknikan geratzen direla askotan. Eta bertsolarek esan gure dau, eta esateko lasaitosuna behar dau. Hori bai, betein behar dire, hau da, 8 puntuko hartu, baina bete. Eta 8 puntutan esan. Eta hori da erronka. Iruñeko Naitasuna kiroldegian esan dugu ez da sarrerarik, telebista bidez ikusteko aukera ETV laun zuzenean eskainiko dalako azken final aurrekoa izango dana, finalaren aurretik azken saioa izango dana, 5etan hasiko da oidan moduan, hitzetik hortzeran laburpena ikusteko aukera, eta ja azken txampan sartuta egongo gara.
bihar da, Saioa bihar da. Bihar da. Domekan itxetik hortzera esan dut. Eso, zuk ondo esan duzu, baina jentea berbada despistatuta egon liteke, ni egoten naizen moduan, eta Bihar da. igandean piztu ETB lau eta han saiorik ez aurkitzea. Bihar da, larun batez da bertso saioa. Eta orain Eta Donibane loitzunekue azkar-azkar ingo zazketen bidulako. Bai. Vale, bueno, etxetik ikusten nuen saioa, sofan jarrita, gozatu egin nuen, entzun dut hor baten bat aspertu egin zala, baina nik benetan gozatu nuen, eta gero, egia da, gora berak izan zirela saioan, bertsolari guztiek ez dituztela lan biribilak saio osoan zehar egin, baina 6 bertsolari zuten printzaren bat, bere mailaren erakusgarri bat, eta nik benetan gero etxean berriz entzuten ere, are gehiago gozatu dut. Adibidez, lehenengoan, 8 nagusian, Maian Lulujanbio eta Igor Elortza bertsotan, bi favorito nagusiak, biak ere, bueno, alkar neurtzen behar bada. Asko esatea da izango da, baina, bueno, hori nabaritzen zen. Bueno, berriz entzun dute bertsoaldi hori, han bertan pixka bat hotza iruditu zitzaidana, har ziren bi guraso eta eskolatu egin nahi du, haur txikia eskolatu egin nahi du batek, eta besteak etxean izan, ezta? Bueno, berriz entzun da saioak, iruditzen zait oso lan fina egin zutela bi bertsolariak. Orduen, bueno, aukera daukanak, entzun dezala berriro bertsoaldi hori, gozatu egingo da. 8 nagusian, Jon Euri eta Julio Soto, bi bertsolariak, bueno, gora beratzu bili ziren, baina adibidez lan honetan, 8 handian, oso lan politia egin zuten bi bertsolariak, eta horixe, txikian, 8 txikian, Igor Elortza eta Iñaki Apalategi, hemen Igor Elortzaren lana izugarri gustatu zitzaidan, eta nola erantzun zion Iñaki Apalategi ere, nola utzi zion Igorren lan. Zer ja, Igor zetorren indarra handiarekin, 8 handian Maialenekin libratuta gero, etorri zen ja txikitik gorantz, eta ja ez zuen utzi kartzelara arte, gorakoa da hori. Eta hemen, Loreden da batean egiten dut zuen lan Igorrek, eta hor, ez dakit zenbat garren aldiz, etorri zaio Loreak erosten Iñaki Apalategi. Oso saio polita egin zuten. Eta, bueno, txikian oso gauza politak agin laburuk ere oso bere bigarren bertsoan berriz entzutekoa da. Uste dut hor disimuluan pasatu zela aginen bertsoa, eta ni asko gustatu zitzaidan, barrez lehertzen hasi nintzen etxean eta. Bueno, puntukakoan, gauza politak hemen ere, Maialen Lulujanbio eta Iñaki Apalategi berriz zoragarri ibili ziren hor bi persona nagusi gazte egun batean, gaztetxe baten buruan hasi ziren bertsotan, eta bueno, hor gauza oso politiak bakeztuna, Maialenen txapela aipatu zituzten, Iñakiren alkandora, alkandora honan marradun bat zeraman, eta bueno, horrek jokoa eman zuen saioan zehar, plastikozko platerak, aipatu zituzten horan gazte lokaletan, eta goten diren elementuak, eta oso ondo egokitu ziren gaira. Bueno, ez dakit, 10 txikian, Agin Laburu eta Igor Elortza, biak izan ziren horre zinegotziak ziren, eta ustelkeria kasuak euren alderdian ugaritu egin dira, ezta? Hemen Igor egon zen zoragarri, eutsi zion Aginek, baina 3. bertsoa Igorrena, usten badiazu irakurrengo dizuet. Bueno, kartzelan sartzeko beldurrez daude biak, Agin batez ere, eta galdetzen dio Aginek bere 3. bertsoan Igorri. Ezaidazu orduan ni nola atera. Eta erantzun zion Igorrek. Irtenbide asko daude neun nauzu lekuko, lehenik defensa hon bat eta zenbait indulto. Hemen sistema osoa da Agin korrupto, lasai ziegak ez zaitu asko kaltetuko, berriz kalean zaude ohartu orduko. Da, bueno, hor txalo zaparra jaso zuen Igorrek, bukatu zuen, eta kartzelara iritsi ginen. Eta hor, bi lan aipatuko nituzke, batez ere Maialen Lulujanbiorena, asko gustatu zitzaidan Maialenen lana, hor gaia zen gezur erranduzu, baina merezi izan du. Hor, gezur txiki bat esan behar, gezurra txiki edo handi bat esan behar duten bertsolariak, eta Maialenek Afrika osoa zeharkatu duen etorkin gazte baten paper hartu zuen, eta fronteran galdetzen diote beran adina, ezta? Eta berak esaten du, adin txikikoa dela, beraz pasatzen utziko diote, hori izan zen bere gezurra. Eta bere bigarren bertsoa irakurriko dut, zubitu zitzaidalako hor, tartean potoren bat egin ote zuen Maialenek. 3. bertsoan, hor batzuk esaten dute, ez zala poto, ulertu literka beste batera, bueno, hor utziko dugu. Bere bigarren bertsoa kantatu zuena Maialenek. Umetik aditu nuen nik Europa bat bazala, desertuaz gain baomen zela itxas uinen kresala, agurtu nuen familia eta gurtu egin nuen ala, ia Afrika dena pasatu aroak joan ahala,
polizia andreak eskatu zidan adina esan nezala, ez sinestuta miatzen dizkit aginak eta azala, arretaz baina zaintzen gaituzte animaliak bezala. Zoragarria. Eta beste lana izan zen Igor Lortzarena, berak esan du elkarrizketa batean beste gai bat zeukala, Bai. eta bigarren aukera, bueno, ez ditut esango motiboak, ze oraindik beste aukera, bigarren aukera hautatu zuen, eta egia da hartu zuen oso naufragaren doinua eta oso doinu exigentea, falta izitzaion pixka bat gehiago janztea, behar bada, hor Uxu Alberdik uste dut asmatu zuela bere komentarioetan. Bai. Eta, bueno, hortxe berak egin zuen, baina Igorrek saio osoan zehar izugarrizko maila erakutsi zuen, eta kandidatotako bat da finalean, Igorrek puntu gehien jaso zituelako. txapela lehiatzeko. 2 puntu terrira geratu zen Maialen Lujanbio. Horixe doni manekoa. Ederto, denporek ez daukagolako, milordu gauz hemen, Iñaki hain gustero gara zugaz. Ba, ni jartzei dugu nuke. Sosketa jarri bideoek grabatzen, existitzen da hori? Ja bideoek badauz, etxietan. DVD bat badaukat, nik. Josu, jarri dugunez, Iñaki hemen eukitxe altzago eta lagundutuko bai, jarri dugunez zeu izango zara. Iñaki egin dabe, konforme, Notarioa esan dugu, Josu. Vale. Ikustezu ze hotzara eder dakusten, Bai, oso lagarri. Entzun. A ber, Redoblerik ez daku, ez. zematek idatzi dute? Zuetako 215 pertsonen izena bizenen zerrenda hemen. Josu, Hau da, eunekoena lehenengokue. Venga, bi. Bi? Ze politxe hau, ez dako musikarik fondorako edo? Bi? Hau, 6 izango da. 6? 260... Tarrapatan. 9. 269. Erakutzi. 269, ez da gitzen doi jarri duten? 269. Ez da? 269. Bai. 269, gero emaila erantzungo diogulako, A ber, izen batzuk oso laburrek agertzen dielako, 269. Bi behar duz! Beste bat? Karo, Beste bat. bizarrera! 269, Lourdes Uriarte. Venga, beste bat. Berriro sartuko gauze? Ez, eta behar. Ai, bai, sartu behar duz. Legala izateko. Ai, izaz tirona bil. Vale. Venga, Ondo. Ai, hauxe. zozketak egiten trebizara, Bai, ez da, prakalaburak ez doa zekarri. Bat, da. Haupa, Lourdes. Zazpi. 270. Bost. 275, Naia Azkarate. Haupa, Zorionak. Lourdes eta Naia kostatu asko, zuen izenak atarata. Zorionak, sarrera bikoitzak abendoren 17an beken egoteko aukera, Iñaki plazer bat izan da. Eta labur geratu gara, bitu zen luze joan dan eta labur geratu gara. Bai, laburrin jatzen niri be. Galdera asko geratu zaizkigulako, baina ze interesgarria eta hemetik aurrera ikusten zaituztegunien hor lehenengo hilara horretan oso konzentratuta, egongo gara gau bai adi, sekulako lan egiten duzuelako. Karriko binola batzuk edo denbora pasetako. Ederto, goztatu egin behar dugu, ezta? Proposamenekin, geratzen zaigunarekin, Iruña eta Bai, biher itzel, Bekeko finalarekin. biher egun handi izango da. Ez da lehenengo aldi azkenengo final aurrekoa Iruñan erabakitzen dela, eta, bueno, memoriak emoten dauz zer input positibo asko. Oen biher, eta gero batez be, 17ko jai erraldoi hori. Iñaki, mila esker, etortziarren plazar bat izan da. Eskerrik asko. Josu Goikoetxea, datorren astien beste bat. Eskerrik asko. Azkena izango da. Kartzea itxeguna eta... Eskerrik asko.